Listo. Això, egunon. Egunon. Oso polita zaude. Mila esker. Guazen. Ea dena ondo ateratzean. Bai, noski. Dena ondo jungoa, segertatuko ba. Guazen, guazen. Me cago en la hostia. Baño se haga yo. Un nabo. Era su ánimo de asco. What's happening? A deep in. Oh. Gazte, torri. Lasai, momentu bat. Ez alde nahi musika pixkat. Ostia, ondarako zintzoak. Hau de kalidadia, hau de kalidadia, hau de musika. Ista, ostia, diruik. Zer diruita ze, ostia. Diruik, alde porku lartzea, ostia, me kabe. Yeah! Surferra eta asti, ja, porku lartzea. Iha! Ze ondo. Ekar bat botak aldeu? Este, presa akat. Boda bat akat eta ez da kademui. Eskene surfista jarrit, eta... Bai, baina, eskezinte! Gaur bai, egun polita surfeatzeko. Lasai, baina hain dik ez da iritsi. Ze? Zartu taulatziak! Lasai, torriko ara. Lasai. Puf, eskerrak! Zuzatzea, surfista! Nilero! Tuazo, eh? Tuazo, eh? Rokaputa, mundaka, Hawaii, buah! La hostia, la hostia! Buak, aspaldi, buah! Autentikoa surfistak, eh? Ez guain danak, marikoiak dana, eta markak, eta... Zorro da, ba, ez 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 da, Moitu! Moitu! Lasai! Me cago en la hor! Bota, goizian zezemoz golatu. Ni pasatu nahu, lehen horruetik behar, izkolatu. Bai, jende pilarra bat zitxo. Hane ongo bantxarri gula. Bai. Surfian ibilikoa, noski. Olatu abeti aurretik. Aio, Ostia, hortza, torre eki! Aia udala! Aia udala! Gaui, holako fundamentu ez, holako boda unia nola horreina. Kaixo egunon guztioi, hemen bildu gara Pedro eta Carmelen ezkontza egitera. No. Aleluia! Si, hola tu nahi.